Egoerak onera egin duela sinestarazi nahi digute. Gure indarra eta ekimenerako gogoa ikustarazi diegunean, beraien ekintzak zuritzeko helburuarekin inolako sinesgarritasunik ez duen proposamena jarri zuten mahai gainean. Sueten faltsua. Zurikeria proiektu lotsagabea. Ez daukate palestinarrei etorkizun duin bat eskaintzeko asmorik. Ez. Beraien genozidioa estali eta beraien interes ekonomiko eta politikoak erdigunean jarrita dituzte. Eta guk kalean jarraituko dugu, bakea salatzeko eta suetena salatzeko. Sueten faltsuek baino kalte handixaue ezer kestotzalako egiten benetako bakeari, eta gizarte bezala dugun zilegitasunari. Urriaren 10ean indarrean sartu zen sueten akordioa hasieratik urratu zuen Israelek. Akordioaren 125 hauste baino gehiago egin ditu. Lehenengo egunetik marra horiaren inguruan zeuden herritar soiak eta haurrak dronekin erailda. Eraikinak bombaz deusezten eta eraisten jarraituz. Gazan sartzeko zeuden laguntza taldei dronekin granadak jaurtiaz. Adostutako eguneroko 600 laguntza kamioietatik 100 baino gutxiago sartu izan dira. Rafako sarbideak itxita izan du Israelek, sartzen dena kontrolatuz eta lehentasunezko baliabidei sarrera ukatuz. Azken erasoetan, 109 palestinar hil dira. Haurrak 56. Ze bake, zein bake. Inperioak bake prozesua deritzon hau, erabateko zuntzipena, ezereza, deuseza sortu dute bakea aldarrikatzen dutenek. Eta dituzten baliabide guztiak jarriko dituzte Palestinaren egoera munduaren begiradatik desbideratzeko. Jarrai dezagun kalean, jarrai dezagun sarraski eta genozidioa salatzen, jarrai dezagun fasismoa kolonialista, fasismo kolonialista eta imperialista hau salatzen. Gora herriaren indarra, gora palestinar erresistentzia!